saio honetara etortzeko niri laguntzera inoiz ez dugu azterketarik egiten, baina Agus, bi aldiz etorri eiz, hirugarrengoan bat hor, nahiko eskaz ikusi nilan. Berdin jarraitzen dugula, berdin jarraitzen dugu, bai, eguerdion. Eguerdion, Nagusi, plaza handi bat. A ber, ririkitan gitxabek, a Zein berde, hau nintzako teknologia punta da. Azena joa moztu. Zer nahi, ekola, roda jatea nikia. A ber, nik ikusi nahi ze musiteken. Nikola ingo, zuke zukaldariok, nik egunero ikusten diat saioa, eta egiten zuen, hola ikeuzu, ez? Alako zerbait ikeuzu. Eta hau hola jarrikia, baina nudiluak, edo ez dakiz zer. Asko baina izikasten, da teoria oso. Praktika batez, alako zozer, ez? Launak, saio paregabiak, hemen dakau Agus Barandiaran, bakizue korrontzi taldeko artista dala, eta gaur elkarrekin arraia arraingo dugu, ezta? Oso ondo. Ikusiko zue, 20. urte hurrena ospatzea dator, diska eta guzti. Iopa! Bueno, launak, eta Agus, bihatzak zen musgatu zaizki. No, ametxe, dena ditu. Oiek zaitu, trikiti xantzu nahi diauta, Gero joko diau, pixkatu. Inbarko da. Nik ekarriet, horretzen doka. Nik ez jotzen, nik ez dizukaldian ningo. Venga, oso ondo. Indazio tratu, ez da? Eta gero jan, Gero jan. Ni trikitxago eta gero jan. Ikusiko zue launak, txelba ingo deu, parkua bezala esautuko zue askok, eta ingo deuna da, tempurati pasa, pregitu, eta gero lagungarri pare bat, gotxatzeko asuntu, ez da? Eta aldi berian, trikiti xantzu. Bueno, lagunak, eta Agus, garatuko izuet pausu, nondik noa ibiliko gehan, ados? Bueno, ingo deuna da, lehen da bizi, arraia garbituko dendik, azalatan akenduko jot, ingo deu tiretan utzi, eta tiretxoiek ondutzen utziko ditugu. Lima pixkatekin, ziapiakin, batzui pikatua, eta piperra utza. Marinatzen utziko dugu bertan, eta behin marinatuta da honian, bai pasako deula irinetik, hemen dakau tempura irina, ura hotza dakat hozgailuan, bakizu tempura ondo iteko hotza ben behar dula, ingo deula gero hemen pasa, tempura pasa, eta prigitu. Eta izango dira, finger batzuk izango bazian bezala, arraianak. Eta hori lagunduko deu pare bagauzakin. Bat, patetxo bat ingo deuen alberginiana, ingo deuna da erditinga moztu, laberatuko deu, eta gero mami horrekin, mami jateako jo, botako jo oregano pixkat, botako deu oliba beltzak, eta birrindu ingo deu. Patetxo bat prestatuta utziko deu, olio eta gaza puntuare bai emango dio, eta gero, ingo deuna da, platera eratzeko garen, igual oliba batzuk osoikan utziko ditugu puxketa topatzeko bertan, eta sesamo pixka bota. Vale. Eta hori gutxi balitz, hemen ingo dugu oliba hundi hauekin zehose berezia, Agus. Hemen dakau, gazta, ingo zuna da, feta gazta da kasu honetan, ingo deuna da piperra utzakin masatxo bat, masatxoa prestatuko zu, ingo zuna da mangan barruan sartu, eta ingo deuna da gero bete. Eta gero, kuriositatea, ingo deuna da arraia indiun berdina. Irineti pasa, gero, tempurati pasa, tempura hostian, panko nutzi, pixkat, eta pregitu. Eta orduan, ingo deuna da arraia, onduan patia, eta olibak, pregituta. Itxura edarra. Gauza berezia, ez da? Itxura edarra. Hau esan da, jarri bergaitu lanian, eta mingaina eman bertze baldi berian. Zuingo zuna da, betu, feta masatxo hori prestatzen jungo zea. Ingo zuna da, bertan sartu, piperra utza hor daka ezu, baina dana ez bota. Hor daka zunan, eta gazta dena botako dut? Gazta dena botako dut? Gazta dena bota, bai. Dena bota, hemen txe, emango ja, sardezkatxo hau, zanpatzen jungo aiz, esan dakoa piperra utza, eta gero mangantxoan sartuko zu, bale? Emango izu goiara bat, gero mangantxoan sartzeko ere, bai. Eta esan bezala, bani, arraia garbitzen hasiko naiz, eta beratzen jarriko deu, ziape limoi eta batzuitan. Bueno, eta aldi berian, kontatu diguk, ze urte harra, 20. urte horrena. Ospatzena natorni, ospatzea. Bai, kontua da, korrontzi bezala, 20 urte inditugula, 2004an hasi ginen jotzen, eta ordutik gona, betxu, 20 urte pasatu ia, 12 disko, hau da, 12. diskoa, kaleratuko duguna, eta hori baino gehiago eta garrantzitsuago niretzako bintzat, eta gehien betetzen nagoena da, esken ditun kontzertu mordua, ez?
Ze... Nun etxeateon, Hori da, Nun hori da. etxeateon, Eta gainera, disko doble izango da, eta liburu ere edukiko du, horratzean dago. Vale. Eta liburu horretan bildu ditugu eskainetako kontzertu guztiak. Emanaldi Denak, guztiak. Eta horregatik, zenbatu ditut, eta behitxu, 900 kontzertu eskaini ditugu, 900. Eta 900? 900. Eta mundu guztian, gainera. Nik uste nian reseta asko iniskilala, eta ahi. Ba, gu 900 kontzertu eskaini ditugu, mundu guztian gainera ibiga. Eta benetan ore bat, azkenean euskal kultura ordezkatzen, erakusleio txiki bat izaten gure musika eramaten, hizkuntza, dantza nola guretzako oso garrantzitsua dela. Eta hola, bili gara azken 20 urtetan. Nun ibilizate, o nun etxate ibili esan deun, baina nun izan da lekuen batola bereziak gustatuko zitzaizuna, aipatzia nun eta nola ibilizaten. Toki eta momentu itzela egon dira, azkenean Malasiara joatea eta Malasiako oianaren erdian jotzea trikitixia. Malasian bertan, Malasian, eta 2000-3000 pertsonan aurrean trikitixia eta auspo irekitzea, hori auspo irekitzezu musika eskaini, baina norberaren auspoa ere barrutik irekitzen da, azkenean euskera zabestuten da, zeiten dugu hemen euskera zabestuten da, hola xibiltzea. Eta, ez dakit, Cabo Verde edo Isla Reunión edo ez dakit, Brasilen ere 2 aldiz oirutan egon gara, eta Vancouverren, da hola. Eta nola kontaktatzei, nola ezautzei jendeak, nola tan iristezatea hain urrutira eta anibili? Normalean betxu gu, duela 20 urte hasi ginenean, hasiera batean, hasi ginean hemengo diskoetxetan eta gure lehen da biziko diskoa, nola baita erakusten, eta ia beraiek hartuko ote zuten, edo ez, eta kale atzeko lehen da biziko diskoak, eta alakoa. Eta denek eseskoa eman ziguten. Eseskoa. Eta orduan egin genuena da, izan zen Madrilera joan. Eta Madrilera joan ginen, eta bertako diskoetxekin hasi ginen kontaktuan. Eta goatzen eiz, garai hartan oso potentea zen Resistentzia eta Nube Negra, ez? Bi diskoetxe bertakoak, alan munduko musiketan, eta jaioak zian, ateatzen diskoak. Eta bertara eraman genuen gure masterra. Masterra da, lehen da biziko disko hori grabatzen duzun. Eta eraman bertara, eta biak eskaintzak egin, ateatzeko diskoa, eta azkenean fitxatu genuen Nube Negra izeneko diskoetxarekin. Eta orduan, hasiera batean berri txarra izan behar zena, azkenean Euskal Herrian ez genuen ateatzen diskoa, gerora onura izan zen. Azkenean horrek irekizigun kanpora begira merkatua. Eta horra ziginen, ala zirkuito baten sartzen, munduko musiken da folk musikaren zirkuito horretan. Eta orduan guri gertatu zaigu, ez dakit, toki askotara jotzen, adibidez, Normandian askotan egon gara, eta Normandiara joan, eta kontzertu itzela, eta bukatu, eta jendea etorri zoriontzera, eta zuok Euskal Herrian ezagunak izango zaret, eta eta hasiera hietan, etxian bai, eta, gerora, zorionez, hori aldatu da, eta handi, 4-5 urtera, hasi ginen hemen asko jotzen, eta, gaur egunen arte ez. Baina hasiera batean, kanpoan... Nola izaten dian gauzak, Asko jota, Euskal Herrian batez. Katxiz la amar. Bueno, eta orduan, kanpo atea zate, hainbeste ibilbidea, hainbeste vuelta, eta diska mordo bat atea dituzue, eta horten diska hontan ze topatuko dugu. 20. urte hurrena, zoze berezia topatuko dugu. Bai noski, egin duguna da, gure ibilbideko 20 urte dira, 20 kantu hartu ditugu, gure orain arte argitaratutakoak, baina Luis Peixoto, Portugaleko produktore bat medio dela, berak buelta bat eman die kantu guztiei, eta orduan sartu ditugu 20 urte, 20 kantu, gero 3 kantu berri ere, estra bezala edo, orotara 23 kantu izango dira, eta gero kantu bakoitzean gonbidatu bat. Eta orduan, gonbidatu bat egongo da, musikari edo talde odan alakoa. Eta kantu bakoitzean, gonbidatu bat, 23 gonbidatu, eta tartean daude, Luarna Lubre, Celtas Cortos, ETS etxerekin, badago baita ere Gatibu, Gontzal Mendibil, Ramon Martikorena, Itziar Ituño, denetarik, John Maia, ez dakit, eta batzuk kanpoan uste ditut, amendik aupada bat denei. Baina, horixe, izen mordoa, eta kantu bakoitzean, beraien hasia utzi dute, eta oso polita da. Oso polita da, ze azkenean beste ikuspuntu bada. Oso polita da, ite zuen kolaborazioa danak, musikeron artian, da azkenean energia bat sortzen dek ikaragarria, ez da? Eta gu oituta gaude gainera, kanpora joaten garenean, jaialdi horietara, kanpoko jaialdi horietara, askotan, gu egoten gara taula gainean eta Euskal Herria ordezkatzen, baina gero, igual, tokatu zaigu, adibidez, Belgikan egotea eta Italiatik egotea, Ricardo Tesi akordeonista bada, bertakan oso ezaguna, eta edo beste artista bat, ez? Eta orduan egiten duguna askotan, eta jaialdiak eskatuta askotan, gero kantu bat deno batera jo. Eta hori, hasiera batean marroi bada, ia, bestea ze jo behar du. Ensaiatu inbiar da, o bapatean itezu? Bapatean, askotan, bapatean. Estena dugien, da, azten da norbait jotzen, eta zu segitzeu zu, eta, alan askotan
egin dugu, eta adibidez Ricardo Tesi horregatik da laguna, eta diskoan dago, eta beste artista batzuk ere bai. Eta benetan be, horrek zubiak sortzen ditu, ez? Kulturen arteko zubiak, eta hori oso gauza politia da, ez? Polita ez, oso. Aberazten gara, ez? Eta zezan behar nian, eta hau guztia, kontzertu berezien bat inberdezue argitatzeko, plazaratzeko historia guztia, nun dignoa ibiliko zate? Betxu, abenduan adibidez ditugu kontzertuak, Belgikan egon gara, berriz ere, bertan Bruselasen bertan antzoki batean kontzertu eskainiko dugu, eta gero hortik Indiara goaz, India. Eta Bombain eskainiko ditugu 2 kontzertu, eta gero hortik aurrera Euskal Herrian ere, Bilbon egongo gara abenduak 26an, abenduak 29an Espeletan, iparraldean, 30an Aitzina Folk horre Gasteizen arituko gara, eta hortik aurrera Urtarrilean Donosti, eta badaude horre hainbat eta hainbat data. Osea, gelditu, beti bezala, ez da? Horra betza, pixkat urduri, Indiakoa dala, ez dala? Urduri, gora etorrikoa, zi. India ia segertatzen, Indiarekin, Bombairekin, ez gara sekulan izan Indian, da, ia segertatzen. Bueno, beti bezala, jute esaten lekuran, zuen astarra utziko zuen, jendea guztua gelditukoa. Gutan Amateu, zu gure kontzertuetan egonda zaude, eta da gixu, gutan Amateu. Dana, eta gehiago. Etxekiak gio lepoko minakin bukatzekenik, baina ia... Basekula bez naiz joan masajistana. Beti esaten, eta gero bukatuta nire bixi guztian, oraingoz behintzat, toko madera esaten ardeaz, da oraingoz ez naiz joan. Ona, horre heldu. Eta Agus, hor, ninditu zuen abesti berriak. Nolakoak izango dira? Betiko martxa garraituko due? Ikutun berri mate topatuko deu? Nik uste betiko martxa izango dutela. Azkenean korrontziren... Este makala betiko martxa guna, Este makala. Korrontziren adierazgarria guretzako bintzat, edo... Bueno, niri gustatzen zai bintzat, niri ikasi nuen, edo hasi nintzen ikasten Rufino Arrola izeneko tipo oso nagusi batekin. Bera izan zen, lehen da biziko irakaslea, parkatu. Ez bakarra, gero beste batzuk ere izan ditu. Baina Rufino Arrola irakaslea bera beti izaten zian da, hau zu trikitisa jotzen zaudela, jendeaz bada azten dantzan, gaizki jotzen nahi eiz. Josuz, hortik aurrera, beti saiatu nahiz, jendea dantzan jartzen trikitixarekin. Saiatu bintzat. Ire puntu fuerte bat beti izan dek, hor beti dantzarik eta historik eta beti ukitukela, ez da? Dantzariekin hasi ginen 2009 urtean, oinkarirekin, lehen da bizi kontzertu batzuk egin genituen Maia Anaiekin, bai Jon Maia eta Alain Maiarekin, eta gero hortik aurrera, oinkari dantza taldea, kolaboratzen da zeinen, eta ordutik ona, beti beraiekin, eta, belaunaldia ja pasatu dira, 15 urte egin ditugu ja dagoeneko beraiekin, eta dantzari belaunaldi berriak ere etorri dira, gehiago etorri dira, baino Agus beti hor, buru belarri, Horrengoz bintzat horra gota. Eta hola jarri dadila, ez da? Hori. Ona. Zingo depa. Bueno, hoi listoak agia, ez da? Hau mangara igual, ez? Mangan sartu ja. Venga, ba. Oitu, errexago iteko, behitu, kiribildu. Kanporantza, bai. Kanporantza, behitu, gaina errexago iteko, batzu nik esatizut, hau jartzeko. Betu, hau jartzen deko horrela, trampa guztia dakizu. Tak, hoi bakarrik ibiltzen aukela kolanian. Bakarrik inbertu gauzak. Ondo. Eta hoi inberkena goz hartu, eta gero beteko ditugu olibak. Hemen ningo deuna da, betu, zan deuna siapia, batzu ja moztuta, baita erotazio piperra utza, botoko dugu olio tanto bat, nahiko, eta arraia barro, gatza bai botoko zio pixka. Gatza pixkate bai, eta hoi arraia barruan sartuko dugu, eta hemen ontzen utziko dugu. Golpetxo bat emango jotola lasai dena ondo nastutzeko, horrelaxe. Eta hau zeka hoia listo, hemen marinatzen utziko dugu minututxo batzuk, eta gero esan duguna, tempurati pasa, eta pregitu, erra itxura zekakena honen, erra diegartzen itxura. Bueno, eta hau esan da, ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Zondo. Zehazki, gamarrara jungo gea, eta ikusiko zu eze plater goxua, prestatu diguen bertan. Guazen area. Kaixo Joseba, ni izar naiz eta hemen Gamarra Ostalaritzako eskolan gaude, Gasteizen, eta gaur errezeta bat prestatuko dizuet. Hemen gaude gure eskolako bufetean, hemen ere zerbitzua ematen dugu, jatetxeaz gain. Eta, ni duela 4 urte hasi nintzen hemen ikasten Gamarran. Lehenengo kingintza eta opilgintzako erdi mailako ziklo bat egin nuen, eta orain bigarren mailako sukaldaritza eta gastronomiako kurtsoa egiten dago. Eta, hurrengo urtean sukaldaritzako zuzendaritza zikloa egiteko asmoa daukat ere.
Erabaki nuen ostalaritza ikastea, txikian nintzenean amonarekin kozinatzen nuen, eta asko gozatzen nuen berarekin, baita laguntzen ere. Eta, bueno, duela 3 urte gutxi gora bera, hasi nintzen ere, etxean bizkotxoak eta egiten, eta ezakite atentzioa ditu zitzaidan, eta esan nuen, zergatik ez. Orain erakutsiko dizuen errezeta, degustazio menuko errezeta bat da, eta, bueno, ea gustatzen zaizuen. Bueno, gaur prestatuko dizuet erreboioa, txerri hankatxo, risotto eta perrexil merengarekin. Hasteko tipuleta sustitutuko dugu eta bitartean txerri hankatxoei aragia kenduko diegu eta gero setuko ditugu. Aurten 35 urte betetzen ditu eskolak, festa bat antolatuko dugu eta baita aurrek urtean jaso genuen jasangarritasunaren sari bat. Gure lan egiteko moduagatik eta baita gure hortuagatik. Ekonomia zirkularra manejatzen dugu, soberakinekin erabiltzen ditugu konposta egiteko, eta gero konpostori erabiltzen dugu gure loreak eta barazki ezberdinak loratzeko. Badaukagu prest tipuleta, eta orain hankatxoekin batera elkartuko dugu, eta gero arroza gehitu eta haragi saldarekin bustiko dugu. Eta hori kozinatzen den bitartean, erreboioaren solomo aterako dugu. Astean zehar, 3 eskaintza mota ezberdin dauzkagu gure jantokian, bufeta, eguneko menua eta degustazio menua. Eta horiek guztiak ikasleen artean prestatzen ditugu. Azkenean, zerbitzua ematea, pozgarritasun handia ematen digun zeo zer da, asko ikasten dugu eta benetako lan mundura hurbiltzen gaituen zeo zer da. Niri ikasle bezala egia esan da postasun handia ematen dit, azkenean, eskaintza mota ezberdinak irakasten dizkigute, 2 urte hauetan zehar, eta azkenean ateratzen zara hemendik jakiten sukaldaritza mota ezberdinak. Ia daukagu gure solomoa 2 zatitan zatituta, orain lehenengo egingo duguna da pizka bat konfitatu, eta konfitatu ondoren azken golpea labean emango diogu. Gehien bat erakusten digutena da talde lanan egitea. Baita bakarka egiten ditugu zenbait lan, baina garrantzitsuena guretzat talde lana da. Erreboioa prest daukagu eta orain labetik aterako dugu. Errezeta hau eta beste zenbait batzuk frogatu nahi badituzue, gamarra.eus webean sartu, erreserbatu eta asteartetik ostiralera hemen egongo gara. Erabiliko dugu pikillo saltza eta perrexil olioa. Eta gero, apaintzen bukatzeko perrexil merengea daukagula ia eginda eta gure hortuko loretxo batzuk. Prest daukagu gure errezeta eta frogatu nahi baduzue edo gure kurtsoren bat egin, hemen Gasteizen Gamarra Ostalaritzako eskolan zuen zain gaude. Agur eta eskerrik asko. Hau paisa zei txura indezun errebolio horrek eta hor jarraitu ikasten leku egarrian zaudete eta gira esan ikasteko sasoian horre iman bihartzaio, ez da buru belarri, gehore jarraitutea ikasten gelditu gabe, baina oinarri hori heldu eta gora zuek, gora zuk aldariak. Bezarka da handi bat, eta gu gurian jarraituko. Ni ere hortan hau, ikasten, Beitu hau nola da, kostatzen nahi zailo, baina aida. Hemen inberdeten da nik leheno, marinatzen utzien, baina lima raia eura ez dio bota. Goen botako jot, 2 buelta eman, da hortxe utziko. Alberdinia labian sartuko deu, eta zuk hauen betetzen hasiko zea, beitu. Ui. Lasai, erraxa izango. Engo zeuna. Presizioa berko da, hau garbila, ez dugu zikindu, gorreko dugu hemen. Truko edarra, zan hori. Ingo ikena, eta hori gainak, hau, nahiko densitu, baina hor likidokin da ibiltze zean, oso hola, egile zen asko launtu. Ingo deuna da, puntan moztu, baina zulo txikila ingo jo, bale? Gio beti da ondillo guaitia, txikila balin bada. Ondillo egiten geo kale, orduan, txikila ingo jo, eta hemendikan zanpatu berren, urrutitikan indar gehien behar dela, hemen ingo jo zu, peixkito txiki bat, hartuko zu horrela, eta, behitu, nola di joan. Hori da artea hori. Barroaino sartuko zu, trak, eta hori da artea hori. Eta sustenik hori eikia. Idazkaken bihatzakin, eskutxo nago da hori ingoi nahi gabe ingoi. Nahi gabe ingoi gori. A ver, batu, a ver, nola iten gen.
Nervioa, ez da, ez pentsau. Zanpatu, berago sartu puntxa, berago sartu, oidek. Bueno. Nahi gabindeketa, nahi gabindeketa. Onda, guz. Ba, hola tanak bete berzituko, bale? Venga, txilek itxarra. Baina baina ezin dut itzegin. Hau da, konzentrazio totala. Bi gauza. Hau da, betu zak, ia, juntzai gau, bestaldea. Hori itxingo zio ben. Ba, itxi. Eta ya este jongo inoa. Ingo deuna. Vale, hoi listo. Bueno, tal liberian hoi den mingaina, gehatu berbaiz, gehatu lasai, vale? Entzun nahi di jauta iri. Bueno, pentsatzen dut... Nik izuna naiz, bi gauza batera ezin ditut, eh? Claro, kontua. Nekatxiz lamar, ez dira sinisten, iklepua moituta da hori joe arkitek. Hori oituta nagoia, oituta. Bueno, bideoklipen bat prestatu aldezue. Bai. Gaur egun ezinbestekoek bideoklipak itia diska. Irudia ezinbestekoa da. Eta gainera, formato fisikoan ere, liburu ateatzea eta nolabait hornitzea CD-a ezinbestekoa da. Bestela jendeak zerbait nahi du, zerbait estra nahi du. Lehengo CD-a jaztia saltzen. Ordan egin behar duzuna da, hornikiu nolabait zuelan berria. Talde batetik liburua dago, fisikoa, baina gero aparte, bideoklipa egin dugu, sareetan eta lako tokietan, presente egoteko. Uda aurretik kaleratu genuen ja bideoklip bat, previa bezala, pixka sarata pixka teiteko, eta orain uda ostean kaleratuko dugu, beste bideoklip bat, Ebiarekin. Ebia artista itzela, laro eta margarren amarkadan gaitero asturiarra, horre Espainiako txirrinduleri buelta dala eta ez dala oso ezaguna egin zan, eta berarekin egin du kantu bat, eta grabatu du bideoklip bat, eta Ze ona. Bat indezue, beste bat etorrikoa, o... Horengo zori. Badauka gogoa, badaukat kristola gogoa egiteko Erramunekin. Erramun joan ginen Baigorri da, bere baserrira, bera grabatzen. Baserrian, Karrajuan esaten du, Bizkaia Karrajua da, baserriko sarrera, horre goten da. Aterpian edo... Eta bertara mikroak eraman eta kristo guztia, eta Erramunen ahotsa grabatu genuen, Erramun da pasada, lehendik ezagutzen nuen, eta oso jatorra, eta daukat gogoa berarekin bideoklipa egiteko, baina hori igual uda berrian edo dana batea ezin da egin. Lasai hartu. Bai. Eta, zezan bernizun, gehore bai, diskau plazeratuko zuen pentsatzen detateako Durangoko azokan, ez da? Hori da, Durangoko azokan presente dengo gara, bertan estana daukagu, Elkar Korrontzi, Elkarrek kaleratuko du, Elkar diskoetxeak, eta orduan Elkar Korrontzi estana egongo da, eta bertan egongo gara, egunero, ordu oro, jende atenditzen, sorionez jende atenditzen, eta albada saltzen, eta ez bada saltzen behintzat, asalpenak ematen, eta jendea atenditzen ez dala gutxi. Ez de gutxi, ona. Eta Durangoko azokan ez deke lehen da biziko aldia ona bertan, ez da? Hori eguna hundileak, ez da? Durangoko azoka guretzako da ezinbestekoa, nolabait mundu honetara dedikatzen garen jende guzti horrentza ezinbestekoa da. Lehen da biziko aldia joan nintzen azokara, izango zen estanarekin eta hola, 2006an edo, horre badia urte batzuk, eta ezinbestekoa da. Eta gero jendea etortzen da, ez da bakarrik diskoa saltzea du, ez da jendea etortzen dela, ire sinadura bila, ezagutzera, argazki baten bila. Bete iteik horrek, ez da? Bete eta jendeak, ez daki, zelako irudipena daukan jakitea. Azkenean zure munduan zaude, zure kantua egitea dituzu, eta feedback hori jasotzea, eta jendea zer uste duen, edo hau gustatu zaik gehiago, hau gutxiago, edo egin zenuen azkena, edo ez, eta hori ondo, etortzea. Naiz eta batzutan kritikak izan, baina kritikak ere konstruktiboa badia ongi etorria. Beti ondo, horra, aita beti atatzean komedoria galdetzea dana izemuz jantzen. Zemuz, ketala ez komio, eta behin bat esan zitxon, muy bien, pero ni hoy ni aquí. Leche txarpizka toki, ban, Ay, ama. ¿Qué tal ha encontrado el filetito? Pues justo debajo las patatitas. Chiqui ya, Ay, ama. Baina, ikasi teko lan, ikasi teko. Carlos Guixajoa. Ay, ama. Bueno. Txantxaguane. Ai, ama. Bueno, eta orduan, Durangoko azoka, hori zangoek ni uste jatzoze indarra ingoikela daudan aurra ateatzeko. Leo esan dezu kontzertok eta tope hasiko zehala. Ez dakit, hornik festa polit baten ikuste izutzurire bai, Saizarreko inaugurazioan. Eta urten, guk alkondaratan da dana enamaten du Saizar jarrika. Kontzertu guztietan, bai Indian edo Bruselas edo Bilbon jo, dana beti Saizar jarrika. Egia esan, ni ganera kusinun karrontzi lendabiziko aldiz, eta eske Napoleonek eharrak tinglaua montatzi zikena, Eharrak. Eharra. Ai, ama, ordu txiki eta arte, bai, zu joan ikenza, zu formala za.
Bai, ni formala nago, okina, zena egitea. Gautxiki arte gelditu, bestela gero zuzenian, gumerlanea, zu beldurra okitxezu. Igual eskapatzen naiz. Abestuten ojartu zaitu. Bai, Igual zu beldurra okitxezu, igual. Kisto mundu pasate, gaina zu eze kontzertu mazit, gio, pila gustatzen zait, nola jutean, bertxolaia, egaina, eta nola iten nun, ez mai guztietan, baina nola ditzek horik, ikakiko ni baino beto, baina ez dek bertxo bat baizik handek, izketa luze bat, ez da? Bai, ez dakizan ditzen da. Dana jankaskora jartzen iguna, eta artista hutzaek, egun polita pasatzen. Hori ikusita daukate gaina, eta Jo Maia ere bikaina aritzen da horretan, eta benetan be ikusgarria da, zelako habilidade daukaten, eta zen momentuan, esaten momentuan, eta zeuri honi bestia kantatzen, hori zer da hori. Eta danak barreal garaz jarri, eta beste arte bat, hemen arte asko daude, eta beste arte handi bat. Hala izate. Bueno, hemen txe, hau berdeuna da gero birrintzeko, hemen jarri prestatuta, geho botako jo bai, hemen mostitugun olibatxuak eta sesamua tostatuta, eta alberginiak isauta bota behar du, baina oila bian dakau, gero xio botako jo. Bitarten jungo naizena da, ni hemen tempura prestatzen bai. Ingo deuna sardeskatxo batekin, edo igual bariatxo batekin igual hobeto, txerreki txarraka, urotzakin esan dizuten bezala, ingo deuna da tempura martxan jarri. Eta, Agus, ibilbidea guztian, zenbat abesti atea dituk? Asko, ez dakit, asko dira, igual leun. Egian esan ez ditut, sekula bezen batu. Zein dizan dekiretzako la bereziena? Batekin gatzen, batzek izaiak elau, Beitu, bat esango diaz, badukagu panderotxoa izeneko kantu bat, oso kantu suabea, ez da korrontziren ohiko erritmo horrekin edo jotzen duguna, da bals bat, suabea, nana bat da, umei kantatzeko kantu bat bezala komposatu nuen, eta hori dago gure, nik uste dut dala gure lehen da biziko kantua. Korrontziren lehen da biziko kantua, nik egin nuena, 2003-2004 inguru horretan, orduan egin nuen, eta kristolako, ez dakit, polita da, oso xumea da, oso biluzia kantua, baina Maurizia zenari eskainitakoa, eta nietzako oso berezia. Eta orduan nola baita, ez dakit, oroitzapen oso politiak egartzen izkit, eta hori igual izango da nietzako panderotxoa, igual izango da bereziena behintzat. Eta adibidez, igoiedanak, ikidazteituk, sartzeiok, musika, letrai, dana, nola komposatzituk historia hauek? Bueno, batzutan, musika normalean nik egiten diat, igual kantu batzuk ere badaude, igual bersio bat egiten duzula, fandango tradizional bat hartu, eta ire erara jo, eta alako kontuak. Musikan gehienetan, ni biltzen naiz, komposatzen, baina gero letra batzu nire letra dira, baina beste batzu bertsolariak eta hola egin da. Eta guretzako oso garrantzitsua izan da gure ibilbidean Xabier Amuriza. Xabier Amuriza azkenengo diskoetan berak egin ditu koplak, letrak guretzako, zuzenean ere gurekin ibiltzen zen, amendik gaupa da Xabierrentzat, eta benetan kristolako maixua. Eta azkenean bakizu ze gertatzen da. Baina lehen da bizi musikaziak eta gero jartziok letra orduan, ez da? Normalean bai. Baina Amurizak ere noiz baita egin di, berak letrak eman eta ni musika jarri. Ona. Eta hori oso... Eta ze kostatzen zaik gehiago, zailagoek hori edo... Nietzako bai, ze bitxia da, berak espero duena. Azkenean zuri letra folio batean, letra batean izu, eta ez dakizu berak zer daukan bere buruan, ez? Eta noiz eman indarra, noiz eman bestia, noiz eman nua, ez da? Eta igual zuretzako, ez dakit, balada bat izan behar dena, esatearren, beratzat ez da hola, eta, horri izaten dira ere hartu emonak, ez? Hau ez da hola, eta ez da izer, eta nik hola komposatu neban letra hau, eta ike, hola itzen gara, ez? Eta benetan itzela Xabier Amuriza, eta gainera, azaroan, omendutakoa, omenaldi itzel bat egin zioten Zornotzan, Amorebitan, bere jaioterrian, bere etxanoko da, eta bertan egon ginen, bai ni, bai Oskorri, baita ere Tapia Teleturia, jende asko egon zan bertan, eta dena Amuriza figuraren inguruan. Bai, Amuriza, besarka bat hemendikan, da basekiu hemen egon naiz, da hau baino trebio izela. Bai, Amuriza itzela, bai. Ona. Ez da asko behar ere, ni baino. Ez dira gauza hondik esan, ez da? Hori ere. Bueno, hemen tempura listo dakau, ura hemen utziko deu. Bueno, eta Eleno esan dizu kantu bereziena, zenbagarren dizka dau? Amabigarrena izango da. Dozena bat ja, Bai, eta horre baldakazu dizka bereziena. Bere bai aurrenengoa gongo aiz? Ez, Guain azkenengoa igual, ondo saltzeko. Baina bitu, oindela 10 urte kaleratu genuena, oso berezia egin zen, nietzako behintzat, ze han ere kolaboratzaileak eta egon ziran, beste bat ere badaukagu sinfonikarekin grabatuta, Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin, eta ire musika ikustea eta entzutea sinfonika batekin hori da, kristona da. Brutala, no? Brutala. Eta gainera kontzertuan zuzenean grabatu genuen, gauza bat da entzutea disko batean, baina beste gauza bat da
ateratzea eszenatokira, 100 musikari zuratzean sinfonika bat osorik, eta astea jotzen jende aurreak. Ni, ontxe ere, uleak, tente jartzen eskin, eta benetamen unkiarria eta kristolako indarra ematen dio sinfonika batek. Ze sinfonika jende asko lotzen du, ez da, musika klasikoa, lasaiaekin, sinfonika nahi duenean, kaina eman kantu bati, eta arreglo ona baditu behintzat. Orduan, diska hori oso berezia izan hori. Bai, hori oso politi izan. Ona. Bueno, hemen itzein, lanak aurreatu ditugu, eta jungo gehan da, beste reportaitxo bat ikustea. Ados, eta zehazki jungo gehan, Bolina Sarrea, ikus zautze aldezu. Bolina Sarra, bai. Berria ere bado. Berria bado, bai. Baina gaur Sarrea jungo gehan, eta ikusiko zu eseleku mitikoa. Guazen bertara. Egunon, Joseba, mitzinaz, Gerniken gauz, eta restaurantie Bolina Sarra erakutsiko txut. Nire amak, garo azamen, esataterako, 52 urte, bera huesaba dela. Huesaba dira, bera, eta nire isekoa, berako jetie. Baina isete, zegoetez da, hau izin zan lelego beran aiztiena. Aiztiena Purificación Mandaluniz. Gizona da Florencio Erezuma, Bolina baserrikoa. Eta errota bat, antzineko errota bat, hau erregoitxi. Hortik atzera, izin zan, bombardeo sasoian, Casa Las Arratianas. Osa, gauz, bombardeo hori eurretik da restaurante batan. Orduan, Casa de Comidas da gero restaurantea. Ni umetatik hasen ditzen biherrien, aitxegaz da magaz baton. Eta gero, dirizekoak eta hotela monteuen, Ametika eta horren esaten zen, izin zen Bolina Barrize, eta hau gehiatu zen Bolina Sarra horretzen. Guk etzen du gure isekoak eta nire amak eneko sukalda, tradizional kompleto. Arrai sopa, fritoak, minen saltzan, kaio morroak, injabak, oso Gernikeko injabak, eta gero arraina. Arraina, gurez lekeitxo eta bermeo eta berne horren, beti arraina ona. Alegintzen gara arrainik onena emoten. Nire platerek gehien saltze ote zenak, edo estimazio gehien deko gena jente hartien. Arrain sopa saltzen da asko, frito bere pedaiz, besamela, nire aman da nire izekon besamela segitzen du, igual berdin, txipiroiek, kaio morroak, arraine bebai, saltzen da ondo, baina igun lebatza pregiute izango zan beste bat, ez dago errez zein dan gizien, baina lebatza top 3 izango zan, hortxe, más o menos. Hoixe petzetan dut. Geuro hoixe engu ganera, lebatza pregiute engu gero. Hemen gauz, Bolina Sarreko eskatzien, da geurko platera lebatza pregiute ingredientiek, honexe dire, lebatza bermeotik ikarten du, normalean, beti aldian, urune, arrutxie, da orilloa eta sartentsuak prestetako. Etorten darien lebatza lehenengo eta behin, eskamak endu, garbitzu, tripek endut etorten dien lebatza normalien, buruek endu, oso ondo garbitzu, ur gitxi aldenik eta urik ukutuen barik. Etzen deu, nire amak etxe bat modun. Gero, solomoak eta behiakoz, utxuotxuaz, fin, plater hau oso simplea da baina gure etxien exito handizegeko. Gero, botaten du gatza purtsu bet, da urunegaz, suabe, areatzen danien, hori joa ipini, bajutzuen, iribize barrutxek eta arrutxetik paseu, eta ipini. Suabienen bideu, astiro. Gure presentazioa, lebatzana izeten da, bera bakarrik, normalien. Inoz, ipindu piper borretxu batzuk, onzgo sasoien, piper morroitxu batzuk, da on, aspaldizion, dauena modan asko da, lebatza, txipiroigaz ipintzoten modun. Gentiek holan jentzen dugu, arrain bi jatentzuz, era batera. Txipiroie eta lebatza. Hau lebatza egunero dugu, baina dugu kartan. Kartan inoz minuan, etordanin lebatza merketxoa ba, edo bolantako txikitxoa ba, merke presizio honean, bai, eukidu menu espezialien, eukidu zapatu domekatan, baina on normalien, hau laukiloko lebatza garestia da, eta hau negazetzen du kartara. Iramak esate gara purtsuet, lebatza, urtetatxo nien, bajuan, geuse zuritxu batelez, urtetatxo goizan, ez nemunuko alez, hori urtetan da benien, lebatzaia pringiute da belada. Hon, apurtxu bet, ikusteko, lebatza egin da badau, nigun dau, uste hau ende dauela, bajatu zua, eta apurtxu bet, itxi, bertan entzen joan dizen lebatza. Nobera pentsa arte.
Bueno, Joseba, hamen dau Bolina Zarreko lebatza, badakizu non gauzen, eta etorri zein nahi zunien. Agur! Hau, pamitxi, ai ama, galzorian zaudete, olako jatetxe faltan botatzen dira, eh? Hori ba, betiko, betikoak. lehatza eta pla inda esaten bezala lekeitxo alde, no? Reboxautako gauzak, Itzela. arraizo paear bat, horrei heldu, asko berdeutako gizakiak olako gauza xano gehotia. Bezarka da hondi bat, eta gurean jarraituko dugu. Beitugu, zetrizkantzen dugu gaurre bai, eh? Bai. Enbede hortzion pargori, parri Gozoa janerreta, goda, enga. Gozoa gongo da. Gozua hongoa, bai, baina Bai. batzuta mareatu itegia gehiagi. Aceitunak gozoenak. Bai, zaitunak, earrenak. Bueno, ze joko iku gor, trikitisa eskuen hartu ekela eta. Hau da figura, amentala, trikitixa eta garrilla eta hau da figura. Venga, hariñarin bat, eh? Hariñarin bat? Bai, arkupeko dantza dauka izena, eta diskuan ere badago barnenatua, Phil Cunningham izenengo akordeonista batekin jo dugu bertan, bera da Eskoziako oso akordeonista ezaguna eta folk munduan erreferente bat, eta bera ere badago diskuan, eta hauxe joko du, pixkat, Zatitxoa. Irrigitan gauden zuteko. Hori eta... Ona guz, elburri. Hori eta... Ona, hauz, artista hautzak, Zuei artista. Ze Ameretzikoet. Ze piti, eurra sartzeo gaina, eh? Bueno. Ona, zein den, mantxotu o makaldu o askartu garen abestia? Mantzotu, menik uste mantzotu, bai, pixka mantzotu, Bai, ama, ona. Pixka mantzotu. Normalean zuzenean, kainan jotzeu. Bai, no? Bai, dantzaria beti izaten dira hori esaten, venga, mantzoago eta motela ojo ezak eta alako kontuak. Eta venga, moituan kaskar, Hori, nire gustatzen ze kaina ematea, eta bueno, bak, igor beti trifulka izate dugu, ja, bueno. Hala izatek, Bai. ona. Bueno, ea rakantua gila san, ea zuzenik guan guztauko itzagun entzutiare bai. Bai, hariñari Topatuko bada eta zaigu, eta polilla. horregatik moitu inbiar deu, plazaz plaza. Hemen nimerokenek, Albertina hori, garbitu ingozu, Vale. bena honekin eskuan. Eta ingozuna da, baitu, emango izunik emendikan. Iepa, guen egingo zaitek, jasoko berriro. Emango zu goiaratxo bat, Venga. ateako zu, azala utziko zu bertan, mamila berta botako zu, Oso ondo. emango izut olio pixkat, Vale. gio gatza ez dakit biharko une, Hori ikusiko zuk du, esan, olibak hori- nahiko gatzak hori puntua zuk. emango dioe, Bai. eta ni lehenu aberdinei gainetik bai bota dio gatza pixkat. Igual, Vale. gio, dastatuko dugu eta ikusiko dugu berdun edo ez. Vale? Bota, Zora garri. olio txorrota bat, mamila, eta birrindu. Venga. Vale? Eta ni hemen hau ja behotu zaigun, tempura egiteko bakizue, temperaturak ez diala basuak izan behar, bestela konfitatu iten dira, eta gu prejitu nahi dugu. Orduan ja, hoi dizko Joseba. dakau. Dantzarik ez duzu egin, Joseba. Dantza ez diatin, no? Nik uste Hori maluan egin dia tola pixka, baina... Dantza bat ez? Bantza gutxi. Jendeak, dantza ikusi nahi zaitu. Bai, ez da? Karo. Katxiz la mar, da katxiz egiten la mar. dantzai. Ez que hemen, erropa honek ez jagusten gerrilla ondo Ai, moitzen da. ama, ai, Hanka ama. gehiagi altzatzen da, lehenguen egon nuan hemen zurekin dantzan ibiltzean gaztetxo bat. Bai, ikusi nian, Bai. Etxean egoten eiz, Bai, saioa igusten, bai. Baskatzen dudan miliartean ere saioa igustu dut, eta sorpresa eramanien zen nekien, eta Gorka Granado, sopelakoa, Oidek, haupa Gorka, oidek. hemendik, Bezarkada haupa, handi bat. eta gurekin biltzen da, emanaldi guztietan, eta bideoklipan, eta bueno, denean. Ze ibiltzen da. mutil fina, Eta txapelduna, eta Txapelduna, eta benetame txapelduna. ondo dantzatzen duena, oso isilea da tipoa, eta oso ondo dantzatzen duena. Oso ondo. Bai, Ona, bueno, hemen ni arra itxura, arra tempura inberdi ona gaurkoan. Bai, ona, vale, arra jo bota ditut, beste hau botako ditut.
Eta, Agus, gaur sukaldian joek, esan de sukaldian nahiko arraru ekela jotzia. Zeleku arraru gehiotan jozu, lehen esan dezu, Malasian horrezea baso erdin, baina, bueno, beste lekuin bat baldakazuela esateko mogukua. Bueno, ez dakit, toki asko izan dira. Azkenean kontutan izan, korrontzirekin 900 kontzertu, baina korrontzi baino lehena biltzen nintzen Urgabe izeneko erromeri talde baten nintzen nintzen. Hori, lurrian jarri, eta rast. Ez, baina hori ja ateak gorri. Eta erromeri taldean ibiltzen nintzen Urgabe izenekoa, eta benetan ez dakit, zemate erromeria 10 urtetan ibil nintzen, Euskal Herri guztian, gauza asko gertatu dira. Eszenatoki batean denetari pasatzen da, eta anekdota pilua, eta deneta egin dugu. Eszenatoki batean deneta egin dugu, ia zen. Eta zei gustatzen normalen gehiago? Igual, hori, jatetxe batenko... Niri gustatzen zaidana da... edo holtza handi baten, 3.000 pertsonakin aurrian... Ni hori baino gehiago gustatzen zaidana da girua. Jendea sartuta egotea. Naiz lau egon edo 2.000 egon, baina kontzertuan sartuta eta gozatzen. Eta niri hori nitzako da garrantzitsua. Adibidez, Saizarren egoten garenean, jendea gozotzen egoten da, eta sartuta eta kristolako girua egoten da. Eta hori da, trikitixarentzat, niretzako mintzat, nik ulertzen dudan bezala trikitixa hori da garrantzitsuna. Azkenean, giro hori eta sortzea, eta adibidez, Malasian edo ez dakin ora joan, eta jendea dantzan da, nik ustea hori da. Horre behateitik benetan, ez da? Hori da, girua, nitzako hori da, garrantzitsuena. Girua, bai, gaur eharra jarriek hemen girua. Giro bakarrikan, eta ni dantza gutxi, eta horregatik triste pendiente dantzaikia, oi ama, zutan adakixu, oi ama, dantzarik ez. Uste neban, harina igual, zautza aldean ingo zenula. Bai, zehose bai, baina egila zan, txurfero egilak, izan gaitu txurfero egilak, herriko plazare harina otarri pixkat urrutik gatu zaiguta, gehiago jutea ditu, arroketak gehiago jutea ditu. Han zautzen badu, dantzari fina, Bai, han zautzen herrian bai juzu batzu bintzat, bai, dantza taldea eta, bai. Bai, eta, bai, azenian jendea, bai, aportatzeula asko eta dantzarik eta bertxole danetik, baina guri tokatu zaigu hoietan nahi jaten ematea. Dana ezin da inondo. Hauek ere orduan botako ditut? Ez, oiek gutxiziak dotore jartzeko gainetik. Sartu birringailua, olio talde oso. Ez, bota txorrota da bat, birrindu dena, raka, venga. Eta birrindu dena, patetxo bat bezala geratukoa, eta gero hori ontzitxo batean jarriko deu, eta gio gainean bai botako xo oliba horiek eta sesamo puxeta horiek. Ben, azkatuko jaten. Oi, ama, zenba denbora hartu barik, alako bat. Bai? Bai. Oi, ama, zu lortzen desuna, zu. Eta zenek emaitizki, zenek itizki bazkaiak iri, jatezuna zene prestateizu. Ni Zukal Herrian etorri naiz, baina nik usteo taperrak edo izango badia tartean, hobeto, Ni taper gizona naiz. Eta taper horiek zene, pero amatxo guendi prestatizki taperrak? Amatxo, hori biltzen, eskean beti, ia beste batzuk egiteko eta ni jateko. Bai, bueno, zenek iteik emalin bakak, ezin hobe. Hori da. Bueno, hemen ikusezu, indeuna da, ja, arraia prekituta. Eta olibekin behitu zeingo deun, Bauza berdina, baina esan detena, emetratiz pasako deu, hemen pankotikan pasako deu, eta guain ja gau gehatuke kurruzkari, baina berezi ikusiko zue. Earra, hori bai, buelta diseño, sukaldaritza de diseño. Diseño, gora etorri gaitu gure, gau. Venga, vuelta, eta barro, bani joa. Hau edana prekituko ditugu, txugun, patetxo horire bukatu egia, ezta? Nik uste bai, zuk esan, bai. Pizka gehiago birrindu, gelditu gabe, eta guantxe batoz, bueltan, hau dena platera aratzea. Segundu baten bueltatuko da. Dena pregitu deu, eta pizka txukundu deu, gauza erra. Bai, garbitu deu. Hemen jarri du agusek hau, guain bota berrekenak, sesamo pixkat, hauetako puxeta batzu jarri, eta botako jozuna da, olio txorrota txiki bat, Eta nik hemen ningoitutena da, baitare, jarri bertan, ja, inditugun tempuren inditun arraia hau, egia esan, irrikitan itxok, arraia hau daztatzeko. Nik hau indet gaur txelba pargokin, eta eozein arraia aldezu erabili, Nik ez dute gaur honekin indet, baina hau rapetxo batekin, edo lehatzakin, edo dakasuenakin etxian, ezin hobe. Indeuna da, hau listo, hemen jarriko deu, baitare, olibak ze gauza bereziak inditugun gaur hemen, Politak eta ona egongo dira. Dastatuzak bat. Zigute zaiken. Dastatu bat. Berezi ja. Bero engoke, Keba? Bez? Epeldu alda, horrenetako eman diote, bazpare, Bestela erreko zeinan. Berezi, ez da?
Itzela. Itzela, baik indituki. Zuk itxio. Geuan ezin dezu esan ezakizula zukaldian, Zuk utzion, ejan goitu. Utzion. Betu, hola, ondo bete eta, ezin hobe, eta ingo zuna da bestia, hor falta zaizun lekun jarri. Vale? Hoi zure kontu, eta ja, historia bukatzeko, persi pisabatako deu. Eta bueno, ez dakit, hemen digan, zozena esun esan, hemen, launei. Norbaitei. Bueno, placer badela beti etortzea ona, 3. aldia da, sukaldatzen ez dugu ikasi, baina zurekin, aparte oso ondo naiz, gustora, eta placer bat hemen. Ikasiek eta ez gutxi, Urrengoan dantzen goinik. Bueno, lagunak, eta badakizue, aurten, urtero bezala, EITB maratoian egun handia izangoa, aurten abenduak 14an, eta izango da, minbizia ikertzeko, bilduko da diru guztia, eta zuek ere bai, parte hartu, eta zerbait jarri. Garrantzitsua. Danon artian handia ingo deuta. Agur lagunak, egun una pasada. Agur.